Badakigu zer egin behar dugun herri kohesionatu bat edukitzeko. Herri seguro bat. Herri bat nun komunitate euskaldun bat bizidan, bizi kalitate onakin. Lanaren banaketa justu batekin. Herri euskaldun bat, esan duten bezala, herri feminista bat, osasuntsua, kirola maitatzen duena eta naturarekin berebiziko erlazioa daukena. Astubari, gure hezkuntza, gure gazte eta nerabeak daukien garrantzia hurrengo urteetan erakusteko zeintzu garen eta segaitik izan garen arlo askotan aintzindariak herri honetan. Arrote gixabari, baina arrotasunakin, apaltasunez, baina komunidade izten garen amoruen indartsu eta energiko batekin. Hori esan da, esan bida, lehen ingauen eta aurrera begira ingo gaur bai, gure eredua jarraitu. Gure eredua da akordioa lortzearena, oposizioari egia esatea, inoiz ez izatea opakua, gardentasuna lehenengoko gauzia, akordiora joatea. Azkeneko aldiz gobernuan egon ginenean, gehiengo absolutua dioten, eta gure helburua zan beti akordiora heltzea.